Dagoeneko baditugu egindako proben emaitzak eta haizeak esnearen proteinari alergia dio. Hauxe izango da tratamendua. Esnerik edo esnekirik gabeko dieta eta osagaien artean esnea edo esnekiren bat eduki dezaketen elikagaiak ere saiestu behar dira. Elikagai guztien etiketak begiretzeko ohitura hartu behar duzue, esnerik ematen ez diozuela ziurtatzeko. Orduan, etiketa begiratzean, zeri erreparatu behar diogu. Produktuak laktosarik ez edukitzeari? Ez. Laktosarekiko intolerantzia eta esnearen proteinari alergia izatea kontu ezberdinak dira. Adibidez, haizeari laktosagabeko jogurta ematen badiot, proteinak bertan egongo dira eta kalte egingo diote seguru. Ume guztiai gertatu ezarren, haizearen kasuan, erreakzioa larria izan daiteke esnea konturatu gabe hartzen badu. Beraz, garrantzitsua da medikazioa aldean edukitzea anafilaxia izan ezkero eman ahal izateko. Medikazioa adrenalina da, gailu autoinjektagarri batean dator, eta benetan erreakzioa eten dezakeen tratamendu bakarra da. Beti aholkatzen dizuegu autoinjektagailu bat etxean izatea eta beste bat eskolan, jantokian. Halaber, adrenalina edukitzea aholkatzen dugun ume hauentzako protokoloa prest daukagu, kopia bat etxean edukitzeko eta beste bat eskolan. Hauxeta daukagun protokoloa. Bertan, umearen izena eta daukan alergia mota dakar. Lehenengo eta behin, nahi gabe esnea hartzen badu eta dituen sintoma karinak badira, adibidez, urtikaria pixka bat ahoaren inguruan edo botaka egitea, baina ez gauza handirik, adrenalina bilatu behar dugu eskura edukitzeko. Baina lasai itxaron dezakegu eta duen bilakaera begiratu behar dugu. Edozein momentutan erreakzioa desagertu beharrean larriagoa bilatzen bada, hurrengo 3 puntutan azaltzen dena, orduan adrenalina jarri behar diogu. 3 hauek dira sintoma multzoak. Lehenengoa, urtikaria edukitzea, gorputz osotik oso arin edatzen diren larruazaleko gorriuneak. Eta gainera, ezpainak eta begiak ere asko handitzen zaizkio. Kasu horretan, adrenalina jarri behar da. Beste sintoma multzoa da, arnasa hartzeko zailtasuna. Bera ondo dago, baina papatean ez dula gogorra du, edo ahotsa galtzen du, edo irensteko zailtasuna du. Azken finean, arnas bideei eragiten dien edozein sintoma agertuzkero, adrenalina jarri behar da. Eta azken multzoa tentsio baxuarekin lotutakoak dira, zorabioak igartzen dira, batzuetan zurbil geratzen dira, erdilotan ere gera daitezke. Zein albo ondorio izan dezake adrenalina jartzeak? Gerta daitekeen bakarra da urduritasun apur bat eragitea, baina berezko albo ondoriorik ez dago. Izan ere, batzuetan, zalantzak daude umeak sintoma hauek dituen ala ez, eta beraz jarri behar zaion ala ez. Guk beti esaten dizuegu, zalantza egonezkero hobedela jartzea. Erreakzio alergiko baten aurrean, naiz eta beharrik ez eduki, adrenalina jartzen badiot, umeari ez zaio ezer gertatuko. Baina jartzen ez badiot, litekeena da erreakzioak aurrera egitea eta geldiarazteko zailagoa izatea. Eta iraungita egonezkero zer egin behar dugu, jarriko diogu ala ez? Ez zer jarri baino, hobeda jartzea iraungita badago ere. Azken batean, beti hobeda jartzea ez jartzea baino. Ikusi dugu zein egoeratan jarri behar den, eta orain ikusiko dugu nola jartzen den. Hauxe da adrenalina injekzioa eta kutxa honetan dator. Estalkiak kendu behar da eta forma hau du. Hori kolorezko tapoi hau segurtasun tapoia da. Beraz, kendu beharko dugu jarri alizateko. Orratza alde beltz horretatik ateratzen da. Erdialdetik hartu behar da, ertz biak libre utzita, puntzoi bat balitz bezala. Izterraren kanpoko aldean jartzen da. Kokatu muturra, kendu tapoia, eta sakatu 10 arte zenbatzen dugun bitartean, medikamentu guztia usteko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Kendu eta eman masajea zonaldean xurgatzen laguntzeko. Segurtasun gailua duenez, jarri ondoren estalki hau ateratzen da orratza gordetzeko eta ustekabean ez ziztatzeko. Jarraian, beti adrenalina jarri eta gero, bat-bi telefonora deitu behar da. Batzuetan, bigarren dosi bat behar itzaten baita. Eta edonola ere, erreakzio anafilaktikoa izan duen umea, larrialdietara eraman behar da, ordu batzuetan behaketan egon dadin. Umea, ez da automobilez ospitalera eraman behar, medikazioa jarri ondoren eragin egiten hasi da, eta bat-bi telefonora deitu behar dugu, umea dagoen lekura etor daitezen bere bila.
Adrenalina jar daiteke arropa jantzitan, gainetik? Bai, nahi izan ezkero arropaia itxi daiteke, baina beharrezko bada orratzak arropa zeharkatu dezake arazorik gabe. Aitita mamak ere jakitun egon behar dira, izan ere neskatila euren etxean geratzen da batzuetan, kasu horretan zer komeni da egitea. Ume batzuk batzuetan, asteburu osoa ematen dute aitita amamekin, eta horrela bada egokia litzateke eurek ere adrenalina injekzioa edukitzea denbora tarte luzeak ematen duten etxeetan. Ederto, eskerrik asko.